Utzi, Mariluchi, katzi porreta. Lagun guztiak hementxe ditugu. Zatoz gure festara! Porrotx, Euskal Herriko haurtxo gehienek ezagutzen duten paiazoa. 38 urte pasa dira sudurgorria lehenengo aldiz jantzi zuenetik, baina lehenengo eguneko pasio hori bizirik jarraitzen du. Mikel Martínez nauzue, eta gaurko elkarrezketan, Jose Mari Agirretxe, Porrotx hobeto ezagutzeko aukera izan dut. Jantzi sudurgorria eta ego panposa furgonetara. Bidai zoragarria dugu aurretik. Sentitu, pentsatu, eta ekin, gaur Porrotxekin. Kaixo guztioi, ni Mikel naiz, Mikel Martínez, eduki sortzailea zareetan. Eta hementxe nago, Jose Marirekin, Porrotxekin. Zer moz gaude, Mikel? Urte askotarako, Jose Mari, edo Porrotx, zer modu zaude? Pospozik, zurekin nagoelako hemen. Bai, hementxe gaude, Katxiporreta bulegoan, Bai. hemen atzean ikus dezakegu, Pirritx, Porrotx eta Mari Mototx. Bai, begira hori, Aspanogi elkarteak egin zigun oparia. Bai, Bai, eta hemen daukagu gure bulegoan eta gure bihotzetan. oso ondo. Porrotxekin bildu naiz, izan ere, elkarrizketa bat egingo diot, bere pailazo ibilbideaz. Zuetako askok ziur aski ezagutuko duzue, Porrotx. Eta ni zuek, txikitan titia eman nizuen eta. Eta gaur, Jose Marirekin egingo dugu elkarrizketa. Bai. Bueno, hasieratik hasiko gara. Bai, Hasi zineten, Takolo, Pirrutx eta Porrotx bezala. bai. Hainbat urte eman dituzue, oholtza gainean, euskara zabaltzen, pailazo izaten, eta nola gogoratzen duzu duen lehenengo emanaldia? Baina, orduan gazteak ginean, nik 23 urte nituen, zuzen badituzu. 20. Eta ekintzaileak ginean, gazteak, euskara talderen inguruan genbiltzan, magisteritza ikasi nuen nik, Takolo irakaslea zan, baita Patxi Pirrutx ere. Eta orduan, esan bezala, teoria soziolinguistikoak eta ez genituen orduan, ez zeuden orduan oso garatuta. Bai. Eta herrian ikusgarri ziren gauzak egiten genituen. Kaleetako, kale izendegiaren kartelak elebietan jarri, erdera hutsez zeudelako garaiantan, autobusetakoak eta bestelakoak ere euskaratu. Eta gure kasuan, esan bezala aurrekin eta genbiltzan ez, pentsatu genuen lasarterako aurrei. Halako eskaintza, alaia, euskalduna egitea ze. Orain dela 40 urte, Lasarte horian, aurren 120ak ikastolan ikasten zuen D ereduan, B ereduan euskeraz. Baina aurren 180ak eskola publikoetan A ereduan ikasten zuen. Orduan haientzat euskera ez zegoen etxean, ez zegoen kalean, eskolan justu, astean 2 orduz. Eta pentsatu genuen haientzat eta oroar aur guztientzat egin behar genuela eskaintza bat Lasarte horian. Eta Olentzero hori jaialdiarekin hasi ginen. Olentzero norzen ere etxekiten eta. Eta horrela pentsatu genuen, goazen Olentzeroen jaialdia, ze ordura arte Olentzero jaialdia antolatzen aritu izan ginen urte batzuz. Bai, baina ez pailazo bezala. Ez pailazo bezala, nire adibidez, Olentzero ere izan nintzen, Porrotxen Eta, aurretik. kuriositate bat, zu hasi zinen Porrotxen pertsonaia antzesten edo Takolorena. Zer Wikipedian irakurri dut, Takoloren pertsonaia antzestu zengoela lehenengo ikuskizunean. Ez, ni beti izan naiz Porrotx, Takolo beti izan da Takolo. Bondi txarto dago orduan. Ez, txarto baino gehiago, esango nuke, Takolo beti izan da pertsonaia bat, aurpegi zuria izan da, eta pailazo gintza, nola baite bere papera, nola baite pailazo serioena izan, eta ez aurpegi zuria dena. Baina bera, lehen aldi haietan, nola baita ere biurrekeriak atxigitzen zituen, eta agaperro xamara ere bazen, hasierako hartan ez zuen aurpegia txuriz margotu. Santa Kolo, baina beste itxura batekin. Gertatzen dena da, behar zeukan gainontzeko, baino abilezia handiagoa kantatzen, gitarra jotzen ere akorde batzuk ere dominatzen zituen, eta hasieran biurrekeriak egiten bat zituen, gero pentsatu zuen, eta pentsatu genuen, behaia, ondo kantatuz eta pizkatartzea beste paper hori ez da. Eta horrela hasi zan bera
takolo, baina nolabait beste seriotasun batetikan izaten. Eta orduan esan bezala, gu euskara eta laitasuna zabaldu genuen. Nahiko ganberroa ginen, ez genituen teknikak ezagutzen. Guk ez genekien antxesten, ez genekien ondo musika jotzen, kantatzen, eta ekintzailea ginen, hasi ginen. Eta egun batetarako izan zen hori. Gerora, ospotzi gelditu ziren ez herriko haur guztiak, jarraitu genuen paiazo gintzan. Eta gero etorri zen ikastea eta denbora gehiago dedikatzea eta gauzak, ez beste denbora batekin eta beste prestakuntza batekin garatzea. Oso ondo, orduan, Orentzeloren jaialdian hasi zineten, Lasarte Horia erdaldun batean, euskara eta laitasuna zabaltzen, eta zenbat urte orain beteko dituzue? 38 urte hasi ginela. Begira, bigotearena. Bigotea pintatu behar du porrotxoi. Urdinduta, belaunean artrosia, segazetan furizare izan nintzen da. Elkartasuna egite genuen, eman da jaso. Baina elkartasuna belaunetik atzatzen izan. Baina urte gezi alperrik igarotzen, baina ilusioa eta jarrera hor txedago. Bueno, 38, hainbat ikuskizun plazaratu dituzue holtza gainean. Baloreak ere landu dituzue. Hasiera batetan euskara eta laitasuna sustatzen hasi ginen. Baina berera konturatu ginen, eredu ere baginela. Ate pareta, kutsi marilutsi. Esaten genituenak, egiten genituenak, aurrek errepikatzen zituzten. Malabarismo egiten genuen arrautzekin holtza gainean, eta aurrak azten ziren etxeko sukaldean malabarismo egiten arrautzekin. Eta haze pusi aldea sukalde horiena. Horregatik, broka bat baino gehiago ere jaso genuen. Zer egiten duze, arrautza puskatzen, oin ume guztiak jetxet, arrautza puskatzen. Eta, konturatu ginen eredu ginela eta pentsatu genuen. Euskara, alaitasuna eta balioak. Oso ondo. Eta orduan, esketx tradizionalak egin beharrean, besteen kantak kantatu beharrean, hasi ginen poliki ikasten, gure gidoiak sortzen, gaiak aukeratzen. Kintxo Barrileteren Nikaraguara joan zineten. Nikaraguara joan ginen, eta aur langileen egoera plazaratu nahi izan du genuen, ez da? Ze munduan badaude aurrak, eta begira orain Gazan gertatzen ari da, eta Kongon da Sudanen, eta Erta Amerikako hainbat lurraldetan, eta munduan zehar nola badauden aurrak, eta ez dira gutxi, eskolarik ez dutenak, zer jaterik ez dutenak, bombapean bizi direnak, eta orduan haien eskubideen alde eta haien egoeraren berri zabaldu genuen, eta hori Kintxe Barrileteren bidez egin genuen. Oso ondo, minbiziaren gaia, baita, eskerrik asko ikuskizunarekin, Mari mototxak erori zitzaizkion. Egia da, guretzat aurrak ez dira ikusle hutsak izan. Guretzako aurrak izan dira eta dira gure lagunak, berdin haien familia. Alaitunak eta babarruna. Eta hori epiko korretak eta txoizo planplanak. Eta zuri ere ematen dizuen titia. Bai. Azpizerarekin atzen zenuen. Azpizerarekin. Begira ze polita. Sokorate batidua. Alaia eta maitagarria zen. Mi esker, proz. Eta horrela aurrak ikusle baino gehiago, nolabait lagun ditugunez, eta gu ere hasi ginenez inguruan ditugun gaiak lantzen, guri eragiten digutenak, aurrei eragiten dietenak, izan osasuna, izan natura, izan zientzia, izan kultura, izan eskiretza, izan bizikidetza, izan gaixotasuna edo heriotza. Bizkat pentsatu genuen, gai horietaz ere algen nuela, abestiak sortu, saioa antolatu, ipuinak, eta euskarri ezberdinen bidez, hausnarketarako eta elkarrekin ikasteko ikuskizunak, abestiak eta materialak sortu. Eta horrela hasi ginen euskara, abaitasuna eta balioak, hori da. Eta hortik, etorri izan ere, ikustea aurrak ere laxotzen direla.
eta aurrak ere hiltzen. Ane pirata ezagutu zenuten. Ane pirata ezagutu genuen, 16 urtekin, dagoeneko minbiziz gaixorik zegoen, 19 urtekin hil zen. Guretzako izan zen, ane pirata ezagutzea mugarri bat bizitzan. Hospitalera joaten gara urtero, behin baino gehiagotan, aurren bizidunekin dafagu harremana, telefonoz, opariak eginez, harreman zuzenez, eta ane pirata hospitalera joan eta zegoen bere gelan, zai, erresorborioa aldatu horretik, gelan sartu, ohe gainean topatu genuen, magnetofoioari eman zion, maite zaitut kantatu zigun, hau zabali gelditu ginean, eta antxe bertan erabaki genuen, indar hori eramango genuela, holtzara eramango genuela kantun bidez, herri, Euskal Herrian zehar zabaltzera, ezta, eta horren bizidunen, eta hien familien elkarten berri ematea. Eta hanenekin ikasi genuen, tristurak eta pozak usagoa dia da beti partekatzen direnean. Horregatik, ekin genion bizaren gaia lantzeari, eta ekin genion baita ere eriotzaren gaiari ekitu. Amaren txaurrak. Hoi da, nolabait gai tabuak ziren dira oraindik ere, eta aurrak hiltzen dira, gure animaliak hiltzen dira, natura hil eta bizi berritzen da, eta gu geudenak hiltzen gara. Gai bada hor dagoena, eta horregatik egin genuen amaren intxaurrak, eta egin ditugu horrelako hainbat gai, eta horregatik lantzen ditugu zuaitzak hemenetan, Intxaurrondoak, ezta? Intxaurrondoak, ereziondoak, pagoak, eta haien fruituak jasotzen ditugu, jate ditugu, hil zaizkigun lagunekin gogoratzen gara haien bizipen eta balioekin, eta horiek jasoz, aberazpitzen gara, barrutik eta gure irrikantu eta amets guztietan eramate ditugu. Mila esker porroz, oso polita, Zuri. Bueno, eta jarraituko dugu elkarrizketarekin, balioak landu dituzue, baina baita boikotak jaso izan dituzue. Nola egiten da aurre honi guztiari? Bueno, noiz behin Euskal sortzaile batek esan zuen zein ederra den Euskaldun izatea, baino zen nekeza ere. Eta egia da, herri txiki bat garela, gure hizkuntza txikia bezain ederra ere badela, gure bezalakoak ondaka milaka daude munduan, baina txikitasun horrek behartzen gaitu izokuinen moduan saltoka, ibaian gora, korrontaren kontra, iderian, egan egitera, ezta. Eta gu beti esaten dugu, hizkuntza badala komunikatzeko tresna eder bat, ez gure kasuan euskara. Euskarak egiten gaitu, pertsona bezala harremantzen gaitu, mundure da horrean jartzen gaitu, eman eta jaso. Baina hortaz gain ere, euskara bada bitarteko behar bat balioak zabaltzeko. Ze korrontaren kontra ari garen ez, etengabean, gu ezela korrontaren kontra ari direnekin egiten dugu bat, empatizatzen dugu, eta horregatik euskara ere bada balioak transmititzen dituen hizkuntza. Eta herri txikia izanik, badauztago inguruan zapaltzen gaituztenak. Ez da, esango nuke, inguruko konstituzioek adibidez Espainiakoak esaten du kastelera derrigorrean jakin behar dela, eta beste gainontzeko hizkuntzak euskara bezala, eskubidea duzula. Orduan, hemen, gure etxean bertan, gure lurraldearen zati batzuetan, gure hizkuntza bera ez da ofiziala. Ez dauzka besteen eskubide berdinak. Lanpostuetarako ere ikusten ari gara, nola eskakizunetan epaileek gure kontra egiten duten. Eta askotan ezin degula, egunerokotasunean euskaraz jardun, ezin degula euskaraz lan egin, eta horrela gabiltza. No vengáis a Pamplona. Untamiento. Galdetu duzu, pailazok jasan izan ditugu Boikotak eta. Boikota zensurak eta jasapenen gatik, ez da. Eta esan beharra dugu, guk pailazok beti egin dugula aurren eskubideen alde. Eta zeitu dira aurren eskubideak, eta gainera eskubideen alde,
haiek izan dira protagonista. Iruñan aurre eskolak euskeraz behar dituztelako. Nafarroako herriberan euskeraz ikasi nahi dutelako eta eskubide hori ukatzen zaielako. Iparraldea bertako gazteek azterketak beraiek ere euskeraz egin dituztelako eta ezin dute. Eta euskara ikasteko ere, ez da ofiziala euskara Ipar Euskal Herrian. Askotan ikastetxetako jangeletan kalidade txarreko janaria jarri izan dute eta eskatzen dute bertakoa, garaikoa, ekologikoa nahi dutela jan osasuntxu, ez da. Beste askotan umeek tratu txarra jaso dituzte edo sexu bortizkeria. Migratzaileak ere badira umea direnak, bateretan galdu iten direnak eta askotan hil. Eta gaur egun ere gerretan hori dira umeak bombapetan hiltzen, ez da. Justiziak ere pairatzen dituzte aurrek eta haien eskubideen alde publikoki ateratzen dira. Bertin gertatu izan zaie presoen seme-alabei. Aurrak beraiek ere egun izan du dira txikia zirenean haien amarekin edo gurasoekin espetxean Euskaletik 100 kilometrotara, ez da. Ezin zuten ez paseatzea atera bere senidekin ez parkera joan, ez aurre eskolara, ez ondartzara edo ez mendira, ez egunerokontasunean. Eta beste batek 100 kilometro, 1000 kilometro eman zituen astebururo haien senide kutxuna bizitatu alizateko, ez. Ilegalak diren egoera dira injustoak, ez, eskubideen kontrakoak eta pailazok hoien alde egin dugu. Horrelako batzuetan, zensuratuak izan gara eta kolpatuak. Baina guk kaso guztietan hor gaude, izan gara, izango gara, eta gure gararekin jarraituko dugu, ze gure lana, gure balioak, gure hizkuntzatik izan dira gure erantzuna. Eta, jazarpena eta zentzura jaso baldin badugu horregatik, asumitzen dugu eta aurre egingo dugu eta eskatuko dugu denontzat eta gure hizkuntzarentzat eta herriarentzat adierazpen askatasunaz gain eta lan egiteko eskubidea eta aukeraz gain, munduko pertsonaltare guztientzat eskatzen duguna. Askatasuna, justizia eta pakea. 38 urte. Zenbatek eman dieztu titia? Zuri bezala, gaur egun guraso diren askori ere titia manda gaude. Aldaketa nabari duzu, gaur egun umeen artean eta garaibateko umeen artean? Nik uste dut umea direla, ez? Umea dira sortzaileak, irudimentsua, jolastiak, alaiak, irrika hori daukate deskubritzeko, jolasteko, gauza berria proposatzeko. Pailazoaren furgonetakin kaletikan noa eta umea bere ala konturatzen da. Pamposa? Ni Pamposa furgonetan etorri naiz. Non dago Jose Mari, eta horretxe ikusi dut, Pamposa furgoneta Jose Mari izan behar da. Urasoi eta helduei gehiago kostatzen zaila begiratzea Pamposa atorrela. Bai ofoaz pentsatzen ez bere gauzetan, bere arazotan, bere ez dakit eguneroko errutinan, ez? Baina umia dijoa, begia zabalik, begira zer ikusi. Agurtzen dizutue umea, Pamposa furgonetan. Umea beti berdintxua dira, baina egoera aldatu da. Ez, 40 urte pasadia, oindela 40 urte, nera urtzaroan adibidez, kalean jolaztek egin, etzion gautxerik, etzion telefono mobilik, etzion ordenagailuik, etzion natura zan gure jolastokia, gure bizitza, askatasuna genuen, herriaren beste punta da joateko. Eta balkoiti ditzen ziguten, melen da, etorri, guatzen area, etorri beste aldera. Zer gertatu da? Gizarte aldatu da. Pantaila ditugu. Kotxez beterik daude herriak, estimuloak batetik eta bestetik. Azkarrago bizi gara.
estimuloak esan bezala, pues etengabean, ezta? Eta orduan, hori ben aldatu da. Eta orduan, ze behar dugu? Batez ere behar dugu denbora. Denbora aurrekin, etxean, eskolan, kalean, oroar, denbora hartu komunikatzeko, hitz egiteko, bizitzutakoak, sentitutakoak, emozioak partekatzeko eta transmisioa egiteko. Ez, ze hor dakago etxea, eskola, kalea, administrazioa, baina orain dakago telefonoa. Altza burua telefono, hombre. Albestiare egin gineaz. Hanka horietako batek edo bestek faiatzen badu, telefono zaharra ordo. Eta hortik jasotzen ditugun balioak, asko eta asko atzerako jadia. Eta gure balioen kontrakoak. Horregatik sendo behar ditugu hanka guzti horiek eta sendo behar dugu komunitatea. Komunitatetik eta herritik, ez, egingo diegulako aurre dauzkagun erronka guztioi. Baina aurrak dira. Hori da. Maitagarriak. Orain, Jose Mari, egingo dugu omenaldi baten inguruan. Zuentzat oso berezia izan zena, ni hor egon nintzen. Gaitu, Etxududan ikusi, baina sentitut. Sudurra oparitu zidaten. Jose Mari haukatze. Katxe parretan, temor txaude. Oso ondo porrotx. Baitxe zaitut Mikel. Bai, Mikel. Butxu, txudurreti. Hala. Eta nola sentitu zineten, Jose Mari? Bueno, sentitu ginen oso urduri. Urduri. Sentitu ginen oso maitatuta. Eta sentitu ginen ase, eta sentitu ginen komunitate baten parte. Ze guretzako beken gertatu zen ura, magia ura, ez, antolatu zen omenaldi hori, bueno, guretzako omenaldi baino zerbait gehiago zen. Zan ospakizun kolektibo bat eta aldarrikapen kolektibo bat, ez? Han bildu ginen guztiok. Sentitu genuen, partekatzen genuela munduaren begirada, Euskal Herrikoa, herri aske bat, justu bat, libre bat eta baketsua, halako mundu batetan ere, eta hor parte hartza izan zen oso anitza. Ez, bertsolariak, dantzariak, abeslariak, erraldoiak, dragak, gure zirkoa, helduak, gure zirkoa, paiasuak. Izan zen balio eta alaitasun ezanda bat. Eta publikoan ere, aurrak, helduak, demetalik. Bai, egia da, ez dala izan pailazoen saio erasiko bat, ez? Horiek, eskentzen ditugu urtean zar, 10 neraka eta urte guzti hauetan milaka, ezta? Eta gure izan zen beste zerbait, ez? Izan zen ekitaldi kolektibo bat, ederra, maitagarria, balioz beteta. Izan zen irudikatzea nolakoa nahi dugun Euskal Herria eta mundua. Alde horretatik oso pozik gelditu ginen. Izkutuan zineten emanaldia ikusten edo? Ez, armaietan ginen, oso batean ikusten eta gero bukaeran holtzaratu ginen. Momenturik unkigarriena zein izan zen? Aurrezkoarena edo momentu? Egia esan, umetxo hori ikustea gure aurrera. Eta atzean 14.000 pertsona. Bai. Momentu unkigarri izan ziren asko. Tartean, lehenoan pirata ipatu duzu, eta gure artetikan izazkigunak ere hor agertu zirelako ez, eta orduan unkigarria izan zen bere osotasunean, ez? Eta, bueno, hori da ederra. Oso ondo, Jose Mari, orduan, emanaldi osoa oso unkigarria izan zen, Tirritxor ikusi nuen negarrez, beti Tirritx negar eta Marimototxe ere. Eta nik ere negar egiten dut, ni ere beldurtzen naiz. Nebar. Bai. Negar egiten dugu, eta batzuetan horrek ematen ere barre egiten dugu, ze gure artetik hilzaizkigun horiekin gogoratzen arenean, eta hainbeste maite ditugunez, galtzen ditugunean, horregatik jartzen gara triste, ez? Baina haiekin ere gogoratzean ere irribarrea sortzen zaizu. Hain gauza politak ederra partekatu ditugu. Orduan, batzuetan malkotan ari zara eta irribarrea zari zara. Eta nebar
negar barre nebar egiten duzu, ez? Eta, bueno, izpolita da asmatu dugun hori, Bai, sapolita. Da, inoiz behin iztegietan. Bai, Izango da, baina gure bihotzetan dagoen Elui ariztegian, nebarre egun. Oso ondo, eta orain gaur egun. bai, Orain, Pirritx aldendu da holtzatik, ezta? Orain dago irakasle lanetan. bai, Eta nola biztuzue aldaketa fase hau, ze aldaketa fase asko izan dituzue, hasieran takolo, pirrutx eta porrotx. Gero, takolo, pirritx eta porrotx. Gero, soilik pirritx eta porrotx. Pirritx, porrotx eta marimototx. Eta orain, porrotx, marimototx, pupo eta lore. Aldaketa asko eta orain berri batean, ezta? bai, pailazo izatea ere lehen aipatu dizute, exigenta ere bada, eskatzen dizu asko holtzan, baina holtzatik kanpo ere. Ez, prestaketak, harremanak, konpromisoak, eta bilerak, eta orduan, bai, eskatzen dizu, eta nekatu zara ere eza. Eta gero, bueno, takolo hori adibidez, oin dela 20 urte pasiak gertatu zitzaion, irakasleare bazala, pailazo zala, bilak batera, bata bezala bestiak ere indar hartzen zijoan, eta iritsi izan momentua da aukeratu ere esan duzula, ez? Pirritx adibidez, taldean sartu zenean, fitxatu genuenean, arte ederrak egina zituen. Eta gero konserbatorioan ere, bueno, txistua, eta kantua, eta artista. Eta gerora, magisteritza ere ikasi zuen, eta justo pandemia garaian ginela, dei jaso genuen, bulegoan, eta eskaini zioten irakasle bezala hasteko aukera lanean, ez da, Anoetako ikastolan. Eta orduan, nire eta bere hartan 10 urte baino gehiago aldea dugu, marimototxeren eratzetik dator baino haren handik ere distantzia batea, eta pixkat etorkizunean pentsatuta ere, nahiz eta gu, pailazo izateari beti jarraituko dugun, ez, izaten jarraituko dugun. Baina, bueno, pentsatu genuen igual izan zitekela aukera bat ere aiora aurrak ere inbeste maite dituen, ez? Bueno, irakasle lanetan hasteko musika, eskulanak, ez? Eta gerora, hori pailazo gitzarekin uztartzeko, ez? Baina, gero lanean ordutegia ere, pues bueno, onditzen joan zitzaion, eta astean zehar, bide batera, bueno, osasun atletikan ere izan zituen nolako nolabait pneumonia arazo bat. Sepsis bat eta 3 pneumonia izan zituen. Eta orduan sendariek esan zioten, aiora, relax. Eta orduan orain, holtzak eguneroko saioetan ez dago, baina bueno, sortze prozesutan bai, eta hainbat alditan ere, etorriko zego zurgoteekin. Bizitan, Osa que, bai. Orduan Pirritx, beti paiazoa, beti paiazo. Paiazoa, beti paiazo. Zure paiazoa zara, Bai. Ez dezu pintura behar. Bai. Baina begien. Hene paiazoa barruan dago. Askotan esaten didate. Eta niri ere, bai. Orain, zabitzate, zerua lapurtu dute ikuskizuna prestatzen. Zer modu gazen txeguak? Oso, no. Begira, zerua lapurtu dute Aranzabi Zientzia Elkartearekin ari gara lantzen. Dei jaso genuen dola 2 urte. Eta, bueno, deia baino gehiago inbeia. Virginia zen, birtxi guretzat. Arantzabiko astronomia saieko divulgatzailea. Eta, nola baite argi kutsadura dala eta, baiago kutsadura atmosferaena, ibaiena, mendiena, baina baita ere argi gehiegi sortzen dugunez, badago kutsadura bat, eragozten diguna zerua behar bazala ikusten eta izarretaz gozatzen eta hori ditu zigune horrekin arduratuta zegoela eta ea zerbait egingo genuen elkarrekin. Eta horrela, pues, Leire Bilbaorekin eta Carmele Gorroñorekin Irrimarrarekin egin genuen ipuina, karta jokoa ere argitaratu dugu eta orain abestiak ere egin dituen, koreografiak eta nahi gara ikuskizunaren prestaketa. Laizzer estrenatuko dugu, zerua lapurtu dute, oso pozik gaude, egia da gure lanak ere hori bat duela, ez? Ardura hori sentitzen duzuna, Arantzairekin ari zara, baina
alboan erekin ere egin genuen ez gara jeitxiko Amazonia, irati, natura ekosistema. Eta aspanogirekin egin genuen ere eskerrik asko. Eta albaolarekin egin genuen txomin matxikia, San Juan Baleontziaren historia. Eta korrikarekin tipitapa korrika egin genuen. Orobilan. Eta alde horretatik elkarte askorekin eta elkarte askorentzat egiten dugu lan, eta horrek ardura izatea suposatzen du, maila batean presioa ere bai, eta horrek ere nekatzen du, nahiz eta gozamen handia ematen du. Orduan orain presioarekin hor zaudete, eskualiatu behar duzu eta entxegua, gora bera. Jo oso pozia gaude, Mertxe Mari Bototz, Jose Mari Porrotz, Oiana Sánchez Birtxi izango da gaurkoan, iaz txapaz izagazen, eta horre Oiana Izaskun Forkada, eta Joanes Etxebeste, Puputa Lore, eta Izaskunek koreografia prestatzen ditu, Gidoia gu Pailazo prestatzen dugu, elkarrekin ensaiatzen dugu, denok egititugu elkarpenak, aportatzen dugu talde bagea. Eta hor saltxa horretan, oso pozik gaude, asko divertitzen ari gara, irutzen zegu bisilakatuko zegula saioa, eta gurekin batera, gu garatzatzen diren horiek ere asko divertituko diala, ondo pasako degula eta ikasiko degula. Orduan ondo geratzen ari da. Ondo, oso ondo. Zerua lapurtu dute. Etorri guztera, Bai. Izarrak zeruan, izarrak itxasoan, eta zuek, eta zu, horrotzen, eta bihotzetan. Zerua lapurtuteta, aipatu behar dugu, hemen esklusiba bat eman behar dugu, Jose Mari. Bai, komentatu bidazu, ari zaretera proiektu berri batean lan egiten, oraindik ez datera, baina irri berri, ipuin ilustratua, aterako duzue laster. Bai, lagun gazte batzu ezela, jarrizan gurekin harremanetan irati, eta beak bulinaren gaia proposatzen zegoen gantzea. Egia esan, bulina da errealitate bat, non nahi dagoena, beti gainik existitu dana, gaur egun izena jarri zaiona, eta, eta bizi ditugun garaiotan, agian presentzia gehiago izaten ari dana, eta gero horrek, gure partetik ere hausarketa bat egin, eta eskatzen zigun, eta da erabaki dugu, ekarpen bat egiteaz, eta ipuina landu dugu, Nerea Loiolak idatzi du, sekulako lana Nerea, idazle, ez dakit zer esan oso da, Xabi Zabalak egin dugu musika bat, Carmele Gorroñok egin ditu ilustrazioak, ikasolekin aditu gara elkarlanean eta gida bat izango da ere ipuinaren QR-ean, bai irakaslentzat, familientzat, oroar hezitzaientzat, gaiaren inguruan, nolabait prebentzio lan bat planteatzen duena, oinarrituta komunikazioan, denboran, presentzian, elkarrentzuketan aurrekin, etxetik hasita, eskolan jarraituta eta herrian. Eta gero ere, gidatxoat izango du ipuina ikusteko, galderak egiteko, nolabait, zuku gehiago ere ateratzeko. Beraz, ipuina, abestia, eta hor dihoa. Borobian diskoa ere txertatuko dugu bertan, ze Borobian diskoa Bonberenean grabatu genuena, eta oso disko osoa iruditzen zaigu ikusizunaren genuen orduan, eta bizikeretza zaritzen dana, sentimenduetaz, Borobian elkarrekin eseritzeaz, elkarri begira, sentimenduak, gure mina, gure porzak partekatzeko, eta gure arauak adosteko. Nola jokatu, nola elkarri ezminik eman, nola elkarrekin gozatu, eta nola elkarrekin azita ez. Ikuskizunen duzu irri berrirekin? Elizabeth Kentzau, ez dakizue? Ez dakigu ze 40. urteena hor dugu, bueltak ari gara, horri berira ere, zer egin eta nola egin. Pandemia garaian ere bizirantza proiektua bide erdean gelditu zitzegun,
Biberdia, bai, ze pandemia martxoan etorri zen, bai. Eta orduan, utzi genuen ikuskizuna bere bilbide guztia eta hor euskal dantzak berritzeko asmoarekin, proposamen berri bat egin genuen, doinuena, letzena, euskal dantza taldeentzat oso proiektu polita zareta da, eta agian luko jogu, musua ikuskizunen oso polita izan zen, jo berri eta horatuko genuke, eta orduan, agian ez dituzu ikuskizun berriak plazaratzen, baizik eta ikuskizun hoiak berriz ere. Bueno, bat edo beste formato txikiakin ere bagabiltza, adibidez, amaen intxaurrak, zoriona mani mototx bezala. Aiega da, formato txiki bat, porretzen tamai mototx, eskaintzen, eta zergatik zoriona mani mototx. Familian, gure eioa baten ama hil zen, eta mendian ninan egun hartan, eta familiako umetxoekin nahi ninan, bueltaka mendian da esan ginen, hilda, zerbait inbarko dugu. Eta hie pentsatu zuten, guazen egitea marrazki bat, gure osabarentzat. Eta orduan behatzizte egongo da eta mail zaiolako. Baingo du marrazkia, baina alaia, alaitzeko pizkat, eta hola. Hasi zian ume guztik, bakoitza bere marrazki egiten, eta txikienak jarrizun. Zorionak osaba. Beran ere esatzea, baina nola esatio zu zorionak, amail zaiotata. Nola esan dizuen, alaitzeko zala, pentsatu zorionak osaba esatara alaituko zala. Eta horrean esan duen, ze polita. Egia da. Bai, ez zorionak berarekin bizitza partekatu duzulako. Oso ondo, oso ondo, Mikel. Eta horregatik jabe genion, zorionak mani mototz, eta mani mototzek esatzea porrotzi. Baina, zergatik esatea zu zorionak ezan nire urte bentetzeguna. Eta porrotzek esatea zorionak izan dezun ama, izan dezulako. Zure ama jolastia izan dalako. Sortzailea, naturzalea, maitagarria. Zure amarekin zoriontsu izan zarelako eta izan garelako. Zorionak mari mototz. Eta hori dauka tituloa. Batzuk pentsatzeu akaso urte betze festa bat eta zari garela, baina eriotzaz eta orduan sorpresorekin. Eta gero ere, zerua lapurtu dute, ez gara txiko horrekin, Amazonia gara badukan, bere ipui kontaketa animatua. Eta bueno, gauza txiki egiten, haundiak egiten, herri zerri, poziz. Eta orain bai amaitzeko, Forrotxek erretiroan pentsatu du? Bueno, txapazen ikuskizun nahi dugu orain, ilusioz, bokazioz, baitasunez, irakasle lanetan, ezitzaile lanetan, ari diren guzti, gorazarre eta omen aitortza. Eta gure kasuan ere, akaso jubilatuko gea, baina ez gara erretiratuko, ez da? Nik esan dut, hiltzen ezenean, hilkutxan, bizulo ingo dituzela, zapatak atatzeko. Eta bizinen zen artean, Jose Mari porrotx izango da, eta porrotx Jose Mari. Eta hiltzen garenean ere horrela hilko garela. Dagoeneko, esklusiba. Ari naiz, takatakan, modelo ezberdinak begiratzen eta aukeratzen. Ez daki noiz, baina nizten atako da poroz, takataka batzekin, katxe porreta, hemen gaudik! Baina hau egitan edo? Bekaro? Bai. Takatakarekin agertuko da porrotz? Joa indik ez, baina bai, porroz. Poroz takataka batekin. Ama. Eta, megafonia txiki bat jarrikoet, horbeko partian, eta musika pizka bat, eta ebileko gehola kalez-kale, musika banatzen, eta txitzezu. Oso ondo. Jo, ideia hona da. Bai, musika jarri, bai. Bozgora joan zerriz, atakan. Eta bega, hortik aurrea. Oso ondo. Ideia hona. Porrotx, ez da erretiratuko inoiz. Bueno, jubilatu bai, baina erretiratu ez. Hoxe, hori da intentzioa, eta jarrera. Pailazoa beti pailazo. Hori da. Gainera orain, bakizutzen esaten dugu pailazoak, usteko pailazoak. Herri bat, sudurgorri bat. Ze sudurgorria
bakoitza bere herrian, alaitasuna balioak euskara zabaltzen ditu. Ume guztiek, familiek ezagutzen dute. Eta pailazoa bezala, euskal sortzailea guztiak. Oso ondo. Eskola kirola bai, eskola kultura baita ere. Zabaldu dezagun kultura, musika, kantua, dantza, jolasa, marrazketa eta denetariko jarduera guztiak. Ze kulturak egiten ditu persona eta egiten ditu herria. Aupa euskal kultura. Aupa Mikel! Porrotx. Maite zaitu, porrotx. Maite zaitu eta besti ederra. Maite zaitu asko esaten duzu, Jose Mari. Bai. Maitasuna da bizitzaren motorra. Eta gure arrakasta etxetik hasten da. Etxean maite ditugunekin, gure lagunekin, gure herrikinekin, txikitik zabalera. Eta maitasuna partekatzea da egon diteken gauzarik ederrena. Gehiago esan behar dugu, maite zaitut, gehiago. Ez? Kalean, lagunekin, familia. Irriarekin, ondoan egonez, akompainamendorekin. Eta, hoxe, mundua beste modu batekoa sortuz. Jose Mari, Porrotx, Mikel, plazera izan da, nire azpeotx, Mikelotx. bai, hemen hori. Pirritx, Porrotx eta Mikelotx. Zetitu, pentsatu, Bete elkarreki, Pirritx, Porrotx, Marimototx eta Mikelotx. Apuguta lore. Hausi izan da gaurko elkarrezketa. Zurekin, Jose Mari, konturatu naiz denok daukagula ume bat barruan. Batzuek ezkutatzen dute, isildu, ahaztu, baina hor dago, gure barneko pairazoa bezala. Gauza da, ateratzen utzi behar dugula. Ez lotxatu, atera zuen umea, zuen pailazoa. Eskerrik asko Porrotx, Mikel txikiarekin berriz topo egin anazteagatik. Irriak behar ditugu mundu honetan, maitasun gehiago eta sudurgorri gehiago. Eraiki dezagun mundu hobe bat. Sentitu, pentsatu, eta egin denok elkarrekin.